Bueno, BDZ-a boikot, desinbertsio eta zigorrak kanpaina da eta aplikatuz Israeleri ba, giza eskubideak betetzen ez dituen bitartean. Apartheid egoera hori bukatzen ez den bitartean. Bueno, boikotak arlo ezberdinak ditu, bai? Boikot komerziala, kulturala, deportiboa, diplomatikoa, eta bat, hemen Nafarroan lotu dezazkegu boikota gehien bat momentu honetan ari gara Carrefourrekin, bai? Carrefourrek loturak dituelakoz Israelekin. Ba, BDZ-etatikan boikot kanpainak aurrera eramaten dira. Azkenaldi Nafarroko BDZ-etatikan eramaten duen kanpaina Carrefourren kontrako boikot kanpaina da. Zergatikan Carrefour, ba, Carrefourrek badauzkilako Cisjordanian harreman komertzial batzuk edo hitzarmen komertzial batzuk, Cisjordanian asentamentuk edo koloniak dira, ez, kolonizatzeko forma bat, hau da, asentamentuk eraikitzen txuzte, bitarten kanporatzen txuzte palestinar herria eta palestinar biztanleria, eta forma hortan, ba, kolonia geroz eta gehiago eratzen txuzte, eta hori da, beran kolonizazio forma bat, ez. Cisjordaniako koloniatan Carrefourrek badauzkio hitzarmenak Cisjordaniako bi frankizia israeldarrakin eta koloniatan aidia Carrefour dendak eramaten, ez? Eta ezartzen. Orduan hori da arrazoietako bat Carrefourreri boikota egiten diuna eta bigarren arrazoia da israeldar armada Gazan dauden israeldar militarrak eta soldaduak elikatzen txulako Carrefourrek doainik eramaten txizte janari paketeak eta gaina horren sare sozialetan Carrefourrek horren aipamen bat egiten du eta babes hori gora aipatzen du, ez? Orduan hemendikan ba bai Nafarroatikan, bai Euskal Herritikan eta beste herrialde askotatikan Carrefourren kontrako boikot kanpaina martxan du. Carrefourren barrenen saltzen dian zenbait produktuk ere zuzenki kolaboratzen dute israeldar estatukin. Orduan orain aipatuko ditu produktu horietako batzuk. Boikoteatzeko marka edo enpresetako bat HP da, ze modu argian Israelgo checkpointek erabiltzen duten sistema nagusia da. Checkpointak palestinarrei bizitza imposibilizatzen dute, kontrol sistemak dira eta bertan HP sistema erabiltzen dutela jakina da. Horretaz gain, israeldar estatuk erabiltzen duen sistema nagusia dela ere badakigu. Horregatikan HP-ri boikot kanpaina ere egitea animatzen dugu jendea. Eta gero ere aipatu dezakegu datilak, etiketari begiratzen baldin badiogu ikusiko dugulako origen Israel jartzen dula eta hori guztiz ilegala da, lurralde okupatutan landatutako fruituk dialakoz eta etiketatan ikusi genezake origen Israel jartzen duela, hortaz boikoteatzea animatzen dugu jendea.